Noiztik antolatzen da txapelketa? Noiz eta nola sortu zan hau? Bueno, lehenengo gazta txapelketak ordizin, 1900 edo ospatzen omen ziren. Ja badago horren konstantzia. Gertatzen dana da... Orduan ja Idiazabal gazta zan? Idiazabal gazta deitze zan? Bai, bueno, Idiazabal, karo, jatorri izendapenak jarri zion izena, ez? 89an. Baina aurrez azkenen gazta berdina zan. Hemen bardi latxaren esnekin egiten da... Baina etxekan denominazio hori Idiazabal gazta etzan ditzen. Orduan ez. Eta bai, orduan hasi ziren lehenengo gazta txapelketak. Eta gaur egungo formatuarekin, 73an. 73an. Aurten 50 urte betetzen ditu. Oso urte berezia da guretzako. Ona. Bueno, eta bertan, ze topatuko dugu, badakigu gazta lehiaketa izaten dela. Bai. Zenbak hartzai, o zenbak gaztagile topatuko ditugu bertan, zenbat jungo dia? Ibiltzen die, 50-60 gaztan artean. Hortxe ibiltzen da, bai. Eta nola da, bueno, nik galdetuko izut nik juntan nago, noiz daztatzea, nik tokatu zait Idiazabalen egotia bertan. Eta kontatu jendei nundik nola daztatzean gazta bat, zer eraman berduten lehiatzeko beraiek, gazta seguru. Ez dakit zenbat, gazta batean eman berduen, bi. Beak aurkezten dute bakarra. Bat. Bueno, egiten dute familia arten daztaketa, gaina hor dizira eramateko, izaten da, etxeko gazta erregina. Eta orduan... Baina iriki arte ez da jakiten askotan, eh? Ez da jakiten, gero egin sorpresa, hor da barazua, Orduan, kontu handikin ibiltzen die, gazta aukeratzeroko orduan, bai. Eta zezan behar nizu, eramaten du orduan gazta bat, nola azten da lehiaketan? Nola egiten da daztaketa? Zenbat maikide daude epaimaian? Bai, badaude 7 mai, eta gero, mai bakoitzean bermatuta dago egon behar dula denominazioko Idiazabal jatorri izendapeneko teknikari bat, seguru, gero egoten da sukaldari bat, baita ere seguru, eta gero kazetari gastronomiko bat, eta gero baita ere batzutan ekartzen da pertsonaien bat, pixkat, xelebren bat. Glamur hori bilatzen, ez da? Hori da, baina batzuk bai edo bai daude... Ni ez dakik jungo nintzen, sukaldari bezala o xelebre bezala, bontxe dudak, Hombre, nik uste badakizula zukia nahikoa, sukaldari buruz. Bai, xelebre bezala, bai, Ondo. Eta gero hor ditugu beti, gure lehendakaria, maiko lehendakaria da, Juan Mari Arzak. Eta gero beti ditugu, fijo batzuk. Oiek, agendan beti gorrian izaten dute egun hori. Bai. Eta nola juten da, adibidez, gazta erdila badakit ezin dala jantzok, gero irabazteuna beste erdi hori sorteatu itea. Orduan, erdi horri, zenbaten artean daztatu berdio? Mai guztita juten dia gazta guztik edo? Hor egiten dana da, 7 mai horietan banatu egiten die gaztak. Egiten da zozketa bat, lehenengo txuriak eta gero ketuak, denak batea parte hartzen dute, ez die berizten. Berdin du ketuan irabazlia ez da, eta normalen irabazliak bakoitzak erabakitzen du, eta aurkezten du. Eta gero, mai bakoitzean, tokatzen dienak, daztatzen die. Eta gero, 14 oberenak, mai guztietatik atea dien 14 oberenak, finalera. Finalista, eta hori bai, danak daztatzen dute. Eta hori ja, denek, hori. Kontatu pixka, ni badakit, egin behar dala bihatzakin zanpatu eta bere lekuneon, gero berruko begillak deitzen dioena, ze gauza hartzen dia kontuan. Bueno, hor, azkenen epaimaiak bakoitzak du bere pixkat bere guztua, ez da? Baina bai egia da daudela zenbait baldintza nahiko orokorrak direnak. Alde batetik, hori, adibidez zuloena, ez, begiak esaten dana, lehen garai baten esaten zen itxua izan bartzula gazta, ez zula zurek izan behar, ez, gaur egun ez. Gaur egun badaka baten bat eukitzia, ez da? Bai, izan dezake, baina era naturalki sortutakoak, ez, ez dakit, hola, grita handi bat, edo zartadura handi bat, edo olako zerbait, ez da? Oiek ez, du begitxon batzuk eukial ditu, ez da? Gero, adibidez oso oinarrizkoa da, gatzagiaren guztu hori, artisau gaztak gatzagi naturalak egin daude, beste sustantzi bat eukitzago, ez da? Indarra. Eta hori ere nabaritzea, ez bestelako, azkenen esnekin egindakoa da. Izan behar du esne zaporea, ez nahi dute, bestelako zaporea raro azaltzen mani badia, baina horrek ere du balio. Eta ze botatzen zaio? Batzuk botatzen dio zapore pixkaten batiko zerbait? Ez. Zapore gatatzen badia, behaiek atea dialako dia, ez da? Hori da. Hor batek esate zigun, ustez aritz ganboa izan zala, batzutan gaztat somatzen deunian zapore gehiagi, pixkat ikullu zaporiak, eta esategu garbiketa zerikusia hundila dakala, gero gaztan zapore horiek esateatzeko, ez da? Gaur egun egia da, ia danak ateatzen dira garbila. Iazabal jatorri barrun bali mazaude,
garbiketa erabat bermatuta dago. Baina, bueno, garai batian behintzat, tokatzen zala batutan, igual ikulluzo, usaioi, eta esatezun, salan... Izan ziteken horregatik. Baina, gaur egun hori gertatzea nahiko zaila da. Arraroa da. Ze gehiago topatu aldeu kalte iteiola indu nahi? Bre, izan leike, kolorea ere, ez? Azken nahiko uniformea izatea, ez? Ez izatea inolako, hemen iluno, hemen besteago, edo inkluso, lehenengo ikusten da baita, kanpotik gazta, bea. Hola, nahiko forma hona eukitzea, buelta eta buelta ondo emanda etxian, ez da? Hori ere, baloratzen da, lehenengo ikusten da kanpotik, eta gero ya, mozten danen, ja, barrutik. Esaten du, ez da? Oso obalatua daudenak eta ez zaizuela gehiagiko gustatzen, ez da? Hori da, eta gero zaporea noski. Hori ezinbestekoa, usaia ere, usaitu iten da, beti, ze usaie nozek hartzen dizun, eta gero ondoren uzten duen zaporea ere, arra guztua edo esaten dioguna. Bale, buke esate jona, ez da, buke hori ardua eate buenak eta. Horrek badu ere garrantzia.